Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongitorriak egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saiora. Otsaiak 5 dugu gaurko astelena eta gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Patxi Urrutia, gure kolaboratzailea, gaurkotasun gaiak komentatzeko prest etorriko da, eta gero Iñaki Goñi eta Mikel Taberne izango dugu. Otsaiaren 10 eta 11 aste honetan asteburuan Atarrabiako kulturetxean Larrain dantza Nafarroatik 4 haizetara ikuskizuna eskainiko dute, eta hauek bi ikuskizunaren antolatzaileak xehetasun guztiak emango dizkigute. Ez delako Larrain dantza ikuskizun normal bat, baizik eta oso berezia, beraiek kontatuko digute. Gero Iruin herriko hotsetan erreportaitxo bat izango dugu Izaskun Artigasen eskutik. San Blas eguna Iruinean nola ospatu zen ikusiko dugu San Nikolas enparantzan, eta gero amaitzerakoan artearen ibilbidean Mariano Arzuaga artistaren erakusketa eskainiko dugu. Beraz, has gaitezen beti bezala egunero egiten dugun moduan efemerideekin. Guazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1887 urtean Txilen emakumeen eskubideen aldeko lege garrantzitsu bat sinatu zen. Ikasketa unibertsitarioak izatea onartzen zuena, hain zuzen ere. 1969 urtean Altamirako lezean Kantabrian aurre historiako pinturak babesten zituen sistema berri bat aplikatu zen. Orduan, orduko argi artifizialak marrazkiak degradatzen hasi zituen eta. Egin dezagun aurrera gaurko lerroburu nagusiak ikusiz, Aitziber iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hoxe dira gaurko egunak ustezkegun lerroburuak. Honako albiste hauek ustezkegu otsaiaren 5. egun honek hasteko Nafarroko alde guztia hautetsiak ezin direla bereganatu talde parlamentarioaz. Alderdiak presidentea dela bildu da hiritar kontseilua, alderdiko organoak eta haren erabaki demokratikoak errespetatzera dei egin dute. Altsasuko 8 gazteen aurkako epaiketaren ateetan Nafarroa osora zabaldu nahi dute salaketa Altsasuko elkarte herritarrek. Otsaiaren 24 martxoaren 25 informazioa zabalduko dute herriz-herri. Eta politika kontuekin jarraitu urtetako biktimen Nafarroko elkarteak barkamena eskatzeko exijitu dio, hau bete, terrorismoaren biktimen elkarteko presidenteari horrek errandako gezur eta errespetu faltagatik. Pinturarekin eraso egin diote erreniegan frankismoaren biktimen memorialari. Azaroan inauguratuko memoriala, pintura horiz, tako horiz, zikinita, agortu da. Eta albiste gehiago zizkoan komunak, hezkuntza topagunak barkatu Heziberri, Lomce eta Pisa Probi planto egitea eskatu du hezkuntza erramezela hezkuntza topagunak. Martxotik ekainera arte, 6 azterketa iragarrita daudela nabarmendu dute. Eta uholde arriskua gutxitzeko neurriak ezarriko dituzte Arga ibaian. Iruñeko udalak Arga ibaiaren egoera ekologiko hobetzea eta uholde arriskua murriztea bilatzen duen ikerketa bat aurkeztu du. Eta albisteekin bukatzeko parteara begira jarrita, tiro poligonoaren aurkako plataformak salatu du maniobra militarrak izan direla aste honetan, otsailaren 7 eta 9. Ea zenolako berriak nabarmendu diren gaurko egunkarietako azaletan eta Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Nafarroako 4 aiton amonetatik bat bere bilobak 7 ordu eguneko zaintzen ditu. Azaleko argazkian lehenengo batxilergoa Estatu Batuetan egiteko Amantzio Ortega beka jaso duten Nafarroako 15 ikasle ageri dira. Titularra hurrengoa da: 15 beka, 15 amets. Diario de Noticias egunkariko azalean, goikaldean letra lodiz idatzita lerroburu nagusia ageri da. Industriak, hezkuntzak eta osasunak Nafarroako lan eskaintza berriaren erdia hartzen dute. Azaleko irudian zenbait gaztek ibainetan elurrarekin jolasten ikusten dira eta izenburu honek laguntzen du argazkia, elurra disfrutatzeko. Gara egunkarian, lerroburu nagusia hurrengoa da:
erabakitzeko eskubidea EH Bilduk Euskal Autonomia Erkidegorako proposatutako estatusaren erdigunean. Azaleko argazkian gizon emakume ezberdinak mozorro jantziekin ageri dira Donostiako kaleetatik titular honekin ezkerrean. Donostiako inude eta artzainak amodio jolasetan. Gaztelerazko edabideak alde batera utzita goazen Euskal Herria Irratiko webgunea ikustera. Goian ezkerraldean eraso egin diete Erreniegako oroitarriei. Altsasuko auziaren berri emateko Nafarroan barnako bira hor eskuinean eta bideo bat agertzen da Altsasuko auziaren berri emateko Altsasuko herriak Nafarroako eskualde guztietatik barna bira eginen duelako otsailaren 24etik martxoaren 25era. Beherago ezkerraldean ahal duguko hautetsiek talde parlamentarioa ezin dutela bereganatu esan du Hiritar Kontseiluak. Oraindik berago eskuinaldean arretaz gidatzeko deia elurra dela eta azkenik 1936tik gaur daino etxarri aranazen arrazoi politikoak medio izandako sufrimendua bildu dute memoria ariketak modu inklusibo eta transversalean egin behar direla azpimarratu du Eneka Maiz alkateak eta hor bere hitzak ditugu. Hainbat zauri isteko eta elkar bizitzaren alde egiteko osatu du etxarri aranazek sufrimenduaren mapa. Jarraitu dezagun aste honetako agendarekin. Gaur arratsaldeko 6etan Iturramako Zibiboxean hitzaldia Andrea eta Lunes Lilasen eskutik. Endometriosia zigor ikusezina konpondu gabeko arazoa, sarrera librea da. Gaur ere arratsaldeko 7:30 Kondestable Jauregian Pamplona Akzion Musikalen kontzertua eskainiko da, sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 8 Baluarte Jauregian Vientos del Norte ikusteko edo besanda entzuteko aukera izango da Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren eskutik. Sarrerak 10 euro eta 35 euro tartean balio du. Asteazkenean arratsaldeko 7 Ingurumen Hezkuntzako Museoan hitzaldia gazteleraz, baratzako lanak neguan, sarrera librea da. Ostegunean arratsaldeko 7:30 Irungo Errege Hotelean kontzertua Jazz and Music Experience zikloaren barne, del blues al ragtime, doakoa. Ostiralean arratsaldeko 6:30 Burlatako Kulturetxean txokolate dastaketa, sarrerak 5 euro balio du. Ostiralean arratsaldeko 7 Gaztelekun Burlatako inauteriak ospatuko dira, Martingala dantza tailerra. Dantzatzen ikasteko tailerra izango da, esan izenburuak esaten duen moduan eta sarrera librea da. Ostiralean arratsaldeko 8 Troianas ikuskizuna edo antzezlana antzerkia ikusteko aukera izango da Gaiarre antzokian. Sarrerak 23 euro balio du. Ekuba. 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 Ostiralean arratsaldeko 8:30 Baluarte Jauregian India Martinezek Tour Sekretoren barne kontzertua eskainiko du. Sarrerak 52 euro balio du. Gaur aldaketarik ez, hotza eta prezipitazioak izango dira nagusi. Oraingoan prezipitazioa barnealdetik sartuko da eta lurralde osora zabalduko da. Oro har, prezipitazio txikia izango da, baina tarteka zaparrada mardulagoak bota ditzake. Elur maila 600-800 metro inguruan egongo da, baina jaisten joango da azken orduetan 200-400 metro inguruan geratu arte.
Iparraldeko haizea ibiliko da eta hotz egingo du. Barnealdean izotz txiki egingo du handiagoa mendi inguruetan. Asteartean hotz egingo du eta elurra maila baxuetan espero da. Prezipitazioekin jarraituko dugu asteartean orokorrean txikia, baina elur moduan egingo du lurraldeko toki askotan. Elur maila 200-400 metro inguruan egongo baita egun osoan. Iparraldeko haizea ibiliko da eta temperatura astelenekoa baino pare bat gradu apalagoa izango da. Jarraitu dezagun Iruñe herriko albisteekin eta Barañaingo herriarekin hasiko gara. Otsailerako ere Barañaingo herriak ekintza kulturalak antolatu ditu. Konkretuki Lourdes Varela Oña artistaren pintura erakusketa. Galera eta berriz elkartzea izenburuarekin kultura etxean ikusgai egongo da. Bestalde, otsailaren 7 arte, Barañaingo Eultza, Sahatz eta Alaitz ikastetxeetan hurrengo ikasturterako aurrematrikula egiteko aukera izango da. Aurrematrikulatzeko epea irekita egongo baita eta informazio gehiago izateko ikastetxe bakoitzaren webgunean aurkitu daitezke xehetasun guztiak. Kulturarloak eta jai batzordeak 2018ko festen egitaragua egiteko proposamenak jasotzeko bilera antolatu dute. Otsailaren 21ean izango da asteazkenarekin, arratsaldeko 6etan udaletxeko erabilera askotariko aretoan. Iruña hirian berri hauek ditugu. Udalak uholde arriskua gutxitzeko oinarriak ezartzea eta ibai plan baten bidez argaren egoera ekologikoa hobetzea helburutzat dituen ikerketa aurkeztu du. Herritarren arretarako bulegoak 11% gutxitu ditu bere arretak 2017 urtean erroldatze agirien emakizun deszentralizatua dela eta. Eta azkenik Iruñean udala hiri zentruko zenbait merkatari erasotzen zituzten kartelen aurka agertu da. Azkenik Nafarroa mailako berri bat dugu eta hurrengoa da. Nafarroako ahal dugu alderdiko hiritar kontseiluak alderdiko organoek hartutako erabaki demokratikoak errespetatu behar direla adierazi du eta dokumentu politikoa, organizatiboa eta etikoa defendatu du. Gainera ordezkari publikoei denek kode etikoa betetzea erabaki zutela ohartarazi die. Pasaden larunbatean Iruñan San Blas eguna ospatu zen eta hor gure lankidea den Izaskun Artigaz han egon zen. Beraz, orain ikusiko dugu han emandako San Nikolas enparantzan emandako guztia. Txigorriko nola pastel bat, gero roskillak eta rosko bat aitatxorentzat.
eta nik be bai hartuko etori. Orain gabiltza, aurkitzen dugun zerbait, baina piruleta handi horiek erortzen dira lurrera eta gero puskatu egiten dira. Eta orduan gauza txikiren bat erostera. Bueno, niretzako ere bai zerbait ikusiko dute, hartuko dut zerbait, urtero etortzen gara. Urtero. Txigorri. Txigorri? Eta zuretzako bakarrik edo denontzako? Nork erosi dizu hori? Nork erosi? Ole, nun erosi duzu hori? Auzokan? Bai. Auzokan? Bai? Eta nork erosi dizu? Amatxik. Amatxik erosi dizu? Haze suertea zurea, Oso ongi, eta gauz gehi erosi dituzu? Eta kontatuko diazu? Pega bat. Pega bat. Berga bat. Zinen ongi, ongi pasa, eskerrik asko, itzengatik. Zuri. Aio. Zuri. Erosi behar ditugu 2 piruleta eta igual beste zerbait hemendik. Goxokiak estarrirako onak zirelako. Orain etorri gara duguna ikustera eta gero ja ikusiko dugu.
bikoteka gaude jarrita eta gutxi gora bera 10 bikote izango gara, uste dut baietz, 10 bikote. Ez, aurten da 6. urtea, ja hau dantzatzen dugula, bai. Haitugu bisoko dantza bat San Blas egunean eta bestea San Juan egunean. San Blas egunean dantzatzen dugu hemen eta San Juan egunean dantzatzen dugu Kurtidore Zubiaren ondoan. Lehenengo lanak eta gero erosiko ditugu gauzak. Bueno, Joseba, konta iguzu gaurko eguna. Nola da, zer da berezitasuna, gehien bat? Bueno, hombre, gaurko eguna egun polita da, alde zaharrean, ohitura zahar bat, gainera da. Eta bueno, hemen argi dago ohituta gaudela jai honetan eta Iruña bezalako hiri batetan, datorrenari aurre egiten, ez? Kasu honetan euria, ez da gini momenturen batetan elurrei ere izango dugu, baina datorrela, baina jendea prest, hemen, denok ginduta. Bai, gainera, gure dantzari talde hau ikustea, benetan da plazerra handia. Nola dantzatzen duten, benetan kalitate, hori ikusten da kalitatea. Beraz, plazerra da, ikusten dut jendeak ere horrela barbatzen duela. Eskerrik asko, egun hona pasa? Berdin zuei.
zurgin behar dire Iruñan esperientziarekin lanaldi osorako soldata lan hitzarmenaren araberakoa interesatua bidali kurrikulunak produkzionaabildua.baunold.es helbidera. Burdin egituren 2 soldatzaile behar dira Iruñan. Ikasketa, soldatzaile metalikoen lanbide heziketa, hitzarmenaren araberako soldata interesatua bidali kurrikulunak ofertas@abildua.proseret.es helbidera. Telekomunikazio enpresa batek administrari laguntzailea behar du Iruñan lanaldi osorako ordutegi zatituan goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali montalbanteleko@abildua.gmail.com helbidera. Ilapaintzailea behar da Iruñan goizeko 9:00 arratsaldeko 6:00 lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali carolina@hmgasesores.es helbidera. Sukaldari laguntzailea esperientziarekin behar da Iruñan, ordutegia 11:00 2:00 eta 8:00 11:00. Kurrikuluna bidali comercial@abildua.hotelblancadenavarra.com helbidera. Berriobeitiko behi aziendategi batek langilea behar du astelehenetik ostiralera 7:30 12:30 eta 3:00 6:00. Igandetan 7:30 11:30. Soldata gordina hilabetean 1.300 euro. Kurrikuluna bidali teknologo312@abildua.gmail.com helbidera. Batxiller mailako matematika, fisika, kimika irakaslea behar da. Iruñan astelehenetik ostiralera arratsaldez. Kurrikuluna bidali info.prisma@abildua.gmail.com helbidera. Bingo esataria behar da Iruñan lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali sagrario.anguiano@abildua.asaudicon.com helbidera. Bi arran saltzaile behar dira Iruñan, beharrezkoa da gutxienez 2 urteko esperientzia horrelako lanetan. Lanaldi osorako lan hitzarmen araberako soldata. Kurrikuluna bidali belabutxeliza@abildua.hotmail.com helbidera. Garbitasunerako 2 langile behar dira Zizurren. Ordutegia langile batena goizeko 7:00 2:00, bestearena arratsaldeko 8:00 11:00. Kurrikuluna bidali plazaror@abildua.eulen.com helbidera. 2 fisioterapeuta behar dire Iruñan, disiplina anitzetako lan taldean aritzeko. Kurrikuluna bidali person.pamplo@abildua.gmail.com helbidera. Erizaina behar da Iruñan asteburuetarako goizez edo arratsaldez aritzeko. Kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@abildua.soleraasistencial.es helbidera. Administrazioa arduraduna behar da Noainen, lokalen alokairuren kudeaketarako. Astean 10 ordu, soldata 400 euro gehi komisioa. Kurrikuluna bidali manoloalonsodon@abildua.yahoo.es helbidera. Garbitasun lanetarako persona bat behar da Tarrabian goizez egunean 4 ordu. Kurrikuluna bidali info@abildua.limpiezasengar.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@abildua.gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.